¡Socamo tú, Riqué! ¡Para los ¡Es humillación! ¡No es diversión! ¡Es humillación! Ahora tendré Herri honetan zezenak dira deituriko ekitaldea egingo da. Durangoko jaien egitarau barruan. Animali baketsu bat, soka batetik lotu eta gizaki batzuen atzean korrika jartzen dute. Zertarako, gizaki horiek divertitzeko. Beste animalia baten kontura ondo pasatzeko. Eta ikuskizun nazkagarri honek udalaren babesa dauka. Eta durangar guztion diruarekin ordaintzen da. Gure gizartean, gizakiz besteko animalien esplotazioa normaltasun osoz bizitzen da. Jateko, jasteko, divertitzeko, esperimentatzeko, eizatzeko eta abar luze baterako erabiltzen dira. Beraien beharrak eta naia kontuan izan gabe, eta hori onartezina da. Gizakiz besteko animaliak gizakio bezalaze sentiketzeko gaitasuna dute. Beraz, bizitzeko, ez sufritzeko eta disfrutatzeko interesa daukate. Eta horrezagatik oinarrizko eskubide batzuk dituzte. Esklabo ez izateko eskubidea. Inork bere nahietarako ez erabiltzeko eskubidea. Beraien bizitzak, beraiek nahi duten bezalaze bizitzeko eta disfrutatzeko eskubidea. Baina gizakiok ez ditugu eskubide horiek kontuan hartzen. Makinak balira erabiltzen ditugu. Guk nahi ditugun produktuak lortzeko. Eta horretarako esplotatu eta erailtzen ditugu inolako begirunik gabe. Animalien erabileraren atzean espezismoa dago. Hori da erroa. Animaliak gure zerbitzura daudela dion aurreiritzia. Eta aurreiritzi horrekin eziketaz bukatuko dugu. Oraingoz gutxi gara, baina gehiengoak ez du arrazoia ematen. Animaliak esplotatzea inmorala da. Eta gainera ez da beharrezkoa. Ez dugu zertan animalierik eta beraiek sortzen dituzten produkturik jan edo edan behar osasuntzu bizitzeko. Inmorala eta injustua da norbait gu dibertitzeko erabiltzea, esperimentatzeko erabiltzea, gure lanak egiteko erabiltzea, ikuskizunetan erabiltzea edo salarostea. Ez dira objektuak, pertsonak dira eta errespetua zor diegu. Aski da, ezin dugu beste alde batera begiratzen jarraitu. Milioika animalia erailtzen dira gizakien gula baretzeko, bai, gula eta beraien bizitzari diogun mespretsua. Itxuran, ezberdinak gara, baina sentitzeko gaitasunak moralki berditzen gaitu. Eta hori da beraien eskubideak errespetatzeko ardura duen gauza bakarra. Aldaketa gutariko bakoitzak egin behar du. Legeak eta gizartearen gehiengo bat aldatzea itxaron barik. Gure esku dago mundu hobe bat eraikitzea. Eta hori lortzeko ezin ditugu gizakiz besteko animaliak alde batera utzi. Ez da logikoa eta ez da justua. Beraz, pentsatu, hausnartu eta egin zaitez vegano. Guri ez zaigu ezer kostatzen. Beraiei bizia. Animalien! ¡Ascapena! ¡Animalie! ¡Ascapena! Pues el objetivo de la manifestación de hoy es... La razón es por, defender los derechos de los animales, que es el derecho a no ser esclavo de nadie, a no ser utilizado por otro para sus fines. Y dentro de esos derechos pues está la vulneración de derechos que se hace con la socamuturra o con los esenagdira en este pueblo, en donde se lo utiliza para... a un animal pacífico para que otros se diviertan a su costa. Y en cuanto a la participación, pues la verdad que muy decepcionado con la poca gente de Durango que ha venido, porque no sé si hay de Durango habrá 5 o 6 personas, estaremos 5 o 6 personas, y yo creía que había más gente en contra de esta barbaridad que se hace con este animal todas las mañanas o algunas mañanas de las fiestas. Entonces, en cuanto a participación, pues un poco decepcionado. Pero bueno, y la razón no sé cuál es, no sé si es porque tienen miedo al qué dirán o porque realmente les gusta que en su pueblo se sigan cometiendo estas
estas barbaridades. ¡Animalie! ¡Azkapena! ¡Animalie! ¡Azkapena! ¡Animalie! ¡Azkapena!